Bueno, orduan zelan aplikatzen da Faceten asunto hau. Osta bere ingot betazalak hartu eta aplikatu mirror hori, hartuko dugu dana. Begibolak, non dode begibolak? Sartuko dugu begibolak hemen. Hartuko dugu dana begibolak eta hortzak esik, Ctrl J, dana juntateko. Igual ideia ona da Visual Surface bat sartu orain eukitzeko geometria gehiago, bai? Hortxe ondo, ikuste dut, eta aplikatu. Eta fijatzen bazarete, eskulpinen, lehenago esan duguna ez, Facetak mantentzen dira. Eta hasiko gara orain, gauza eragiketa txiki batzuk egiten, danari rimez egin baino lehenago. Bat litzateke hemen begiboletan, behitu zelan sartzen dan hau, nik egingo nuke hau H, honen gainean egin. A ber, jarriko hemen, screencast-kiz. Gogoratu, H, egin doala honetan, sartu hau pizkatxo bat barrurantza. Horrela errespetatzen dugu movida hau, Faceta hau hartu eta berantza. Behitu ze harin egiten doan lan orain, Vale, igual begiei emongo diet forma pizkat, goitikan olantxe, betikan olantxe, bai. Sudurrari ere emon aldiozue forma pizkat. Gero beste gauza bat, erabilia daitezke Facetak bai, adibidez nik hautatzen dut hau, esaten diot mask visible, non dago, mask visible. Ai, ez dago. Ke cagada. Fill mask, H, hori fill mask, H, horrein invertidu. Eta horrela, nago, Facet barik, baino, maskaratu dut dana, Facetak irabilita. Bai? Da beste eragiketa bat egin dezakeguna. Ni nahi baut lan egin ez begietan, ketzeot maskara, clear mask, eitot hemen H, begi boletan, mask fill, orduan ikusten dan guztia beteko dau, H sakatzen dut ateratekona, eta maskara inbertitze dut. Horrela lan egiten dut begietan bakarrik, eta beste guztia naiz eta ikutu ez dut aldatuko. Bai? Eta orain importante, demagun jain dugula behar dugun guztia, egingo dugu rimez bat, baino erabilita face set. Bai? Orduan egingo dut Shift R, hau txiki hau egingo dut, holako zehozer, eta Ctrl R. Egingo dit rimez bat, netzako igual hau gitzi da, 0,0 bat egingo dugu. Eta hasiko gara ja modelatzen hemendikan, bai? Ja, nahi behar zuek kendu itzazkezue Facetak, oza, kendu ez ikusteko dinot, Eta hasi lan egiten hemendik. Bai? Ikusiko zue orain, gainera, igual agin bat bota behar baduzu aurrerantza, edo atzerantza, netzako agin hauek daude oso aurrean, igual bekoak. Hauek bekoak, ez? Igual, agina, bekoak. Ui, bekoak direz hauek. Bai, pues igual hauek atzera ingo dut beraiekin. Kontuz, mirrorren dago eta parte baten bakarrik uste lan egiten. Bai? Ikuste dut, igual olako zehoz ere imar duela, goiko aginekin igual ere barrurantza egin badut pizkatxu bat, arkeatu behar dudaz pizkatxu bat. Bai? Deitzen da belarriak, baina hau dala burua. Eta buruan jarriko naz, eta hasiko naz ja hau aldatzen. Bale, hurrengo bideoan ja hasiko gara ja modelatzen en plan en serio. Venga.